Belaunaldi bastan darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian Halako Baztan proiektua martxan jarri du. Gaurkoan prestatuko dugu udare batidua txokolatearekin. Ikusiko duzu zen goxoa eta zen freskoa. Aitzakia ederra dugu, ba, tenorian gaudelakoz udare gehiago jateko. Udako baratzea. Baratzeak denbora eta zaintza eskatzen du. Horregatik joan etorrietan astirik ez galtzeko baserritik hurbil egoten da. Puntekoan prestatu behar dugu udare eta txokolate txuriaren batidua. Ikusten duzuen bezala, bi udare, txokolate txuria 60 gramu eta 250 esnea, behi esnea, bai? Horten, hasiko gara. Horrela txuritzen dugu, eta orain bihotza kentzen dugu. Iten aldugu batidorakin, edo makina batitzekoarekin, edo dugunakin etxean, eh? Zatitzen dugu dena. Udarea. Udarearen 87% ura da. Gorputzak behar duen ur gehiena jatekoatik eta likidoetatik dator. Gehitzen dugu txokolatia eta esnea. Eta ja, batitzen dugu. Behin batitu ondoren, ja, ototza zerrizatu. Ikusten duzuen bezala, lodia gelditu da, txarila batekin. Eta prest. Baltzenekien Europan azten diren udare ondoen jatorria Kristo aurreko 1000-2000 inguru urtekoa dela. Udare eta txokolate irabiakia. Osagaiak. Bi udare handi ondu zurituk eta zuztarrak endua. 60 gramo txokolate xuri. 250 ml behi esne. Hemen dugu prestatutako batidua. Ikusten duzuen bezala, fresko-freskoa atrako dugu mailara
eta konturatu gabe gure umetxoek jango dute esnea eta hartuko dute fruta ere bai. Baina bai gozoa dela. Probatu.